Egun hon dizuela pilotazaleok, Portugaleteko Los Llanos pilotalegutik gaur Bizkaira ekarri gaitu odos pilotaren Udara CaixaBank txapelketak eta hemen zazpigarren jardunaldiari dagokion partida jokatuko da. Gorriz hariko dira Andre Aldaregia eta Naroa Agirre eta Urdinez aurre Jere Iturriagak eta Maite Ruiz de Larra mendimujikak egingo diete. Portugalete jaietan da, San Roque festetan eta urtero antolatu ohi duten jaialdian aurten lehen aldiz gomidatu dute Ados pilota eta Adosek txapelketako partida ekartzea erabaki du. Andrearentzat eta Naroarentzat asteburuko bigarren partida izango da. Lehen da bizikoa bikote gisa asteburu honetan. Jerarentzat eta Maiterentzat bikote gisa diogu, atzo Azkoitiko lehiaz kanpoko partidan. Elkarren kontraritu baitziren, Jera eta Maite laguna Maia Errastia eta Neritzarri eta zituztela. Gaurko partidan hasi aurretik beste zehaztapen bat ere egingo dugu, txapelketa nola doan ere gogoraztea ez baita txarra izango. Iturriagak eta Mujikak Garesen eman zioten txapelketari hasiera, uztailaren 25ean, bertan 22 eta 18 irabazi zuten Maili Barrokalen eta Maia Arrastiaren kontra. Ondotik Agoitzen jokatutako partidan emaitza berberaz Ruiz de Infanteren eta Leire Galeanoren aurka galdu egin zuten, lehengo igandean gaur 8 eta aste artean Leitzan, Oskozi eta Orbegoz hori 22 eta 15 irabazi zieten. Hortaz, 3 partida jokatu dituzte eta 3-etatik 2 puntu pilatu dituzte. Garesen eta Leitzan eta Aldaregiak eta Agirrek berriz. Gaurkoa dute 3. partida. Hauek gaur 8 egin zioten txapelketari Arangurenen. Orduan 22 eta 15 galdu zuten Natalde Aranbururen eta Mendibururen kontra. Atzo Azkoitian atzetik joan eta gero estutu galanta eman zieten Leire Oskozi eta Oiana Orbegoz hori, baina doi garaipena lortu ezinik geratu ziren 22 eta 20 galdu baitzuten. Gaurkoa dute txapelketako 3. partida Iturriagaren eta Mujikaren aurka eta asteburuak bihar ere segida izango du eurentzat. Bihar Aibarren txapelketako 4. izango baituzte Maili Barrokalen eta Maia Arrastiaren kontra. Nola nahi ere, kontu horiek partida hau amaitu da eta elkarrizketak eginda aipatuko ditugu. Orain bete-betean partidan sartzera goaz. Andrea, Naroa, Jera eta Maite lanari ekiteko prest baitira. Erdian bertako Portugaleteko Izarra pilota elkarteko Jon Gartzia arduraduna jarri zaie, bere izango da gaur epaile lanetan eta berehala ikusiko dugu Leon Castilloak sakea zein bikoteri ematen dion. Urdin agertu omen du txapak eta beraz lehendabiziko sakea Jera Iturriaga Leitzarrak izango du. Hortxeari dira Maite eta biak pilota apartatzen eta aterako duten pilotaren zain atzealdean euren gandik apurtxo bat atzerago Andre Aldaregia eta Naroa Agirre. Lau pilotarien datuak emango dizkizuegu. Andreak 22 urte ditu eta latasarra da, Naroak 22 urte ditu eta arroa goikoa duzu ez estorra. Jerak 37 urte ditu eta Leitzarra da eta Ados pilotako kuadroko veteranoena da Maite Ruiz de Larra mendimujika 51 urte baititu eulatearrak. Jeraren eskuetan da pilota eta une batetik bestera emango dio hasiera gaurko Udara CaixaBank lehiaketako partidari. Eragin dio punta eta atera du partidako lehendabiziko sakea. Agirrek eraman, berriz ere Leitzarra bera sartu da atzera, lauterditik eraman Naroak, txokoan utzi du pilota Jerak, txokoan luze Andreak berak ere eta gero Maitek atzeratu, Zabaletik Zabalera luze eta indarrean Naroak, Jerak bildu, Andreak berriz ere pilota zabaleratu, Zabaletik Zabalera dejada Jerak eta hor zein izan dio, dejada horri erantzun Andre Aldaregiak uste dut bere helburua jokaldi horri beste jokaldi batekin erantzua izan dela, baina pilota
Ez du behar bezala jo, bat eta huts beraz, lehen tantoa Iturriagak eta Mujikak lortu dute. Partidako bigarren sakea atera du Jere Iturriagak, ezker paretara gaizto, bostot erditik Narroak kolpea tira dio, baina eramaterik ez du izan. Bi eta huts, sakez, hausi izan du aurrelari Leitzarrak eginiko lehendabiziko tantoa. Sake gure ezker paretara gaizto. Ezker horma pixka bat jo du eta Narroak eramateko aukera izan du. Gero gantxoa Zabalera, Andreak jaso. Eta Maitek bat etardian, gerri-gerrian jotako pilota atzera, lau tardiraino. Narroak eutxi eta Jerari sartzeko aukera kendu gainera. Antxaren erdita Maitek. Narroak moztu, Jerak ekarri. Andreak bien tartera luze hanketara etorri zaio Maiteri, baina eraman du. Gainean da pilota, Jerak ekarri. Andreak azera sotamano sartu da Maite. Eta gero hor kontrapausoan harrapatu du. Jokaldi horrek Andrea eta pilota jaisten saiatu da. Eta txapazpira joan zaio, 3 eta huts. Sake bueltan aukerako Jerak, zabaldu. Bien tartera gero, Zabaletik txoko aldera jokoa bideratzeko Andreak, Maitek jaso eta berriz ere Narroak atzera sotamanoz erantzun dio pilota horri Maitek. Andreak txokotik Zabalera, aire sartu da Jera, txokoan luze utzi du Andreak, Maitek atzeratu. Eta gero Narroak Zabalera gurata, bien tartera gaizto bildu Zabaletik txokora Jerak, oraingoan keinua ona da, Maitek jaitsi, Narroak eraman. Eta aukerakoa berriz ere Jere Iturriagarentzat, txokotik Zabalera ireki. Andreak ekarri eta gero Maitek bat eterditik, luze-luze. Lauraino atzera. Agirrek jaso. Beste sake bat iruterditik, iruterdita Maitek. Narroak eraman eta baztertu. Maitek arazorik gabe ekarri du ordea. Berriz ere kantxaren erdialdera. Jerak sartzerik ez eta Maitek ongi atzeratu du. Oraintxe sortuko da berriz ere aspalditxoko partez Jera, bitarditik. Zabalera abiadura handian irten da pilota eta Andreak zer egiterik ez du izan. Ura altxatzen saiatzeko ere hortxe duzue bitardian jotako pilotaka da biziak. Zer nolako abiadura hartu duen Zabalera bideratua izan orduko eta ez dinezkoa. Andre Aldaregiarentzat, 4 eta huts beraz. Gorriak aurretik, atera du beste sake bat Jere Iturriagak, hau ere gaizto doa, baina Narroak eberki ekarri du eta altuera ematearen poderioz, baita Jerari osteko sartzeko balizko aukera deusestatu ere, oraingoan Jerak berak moztu du txokoan. Hanketara, Andreari hanketara jokatuta. Bien tartera gaizto eta baztertuta Narroak, Maitek eraman. Bitarditik Andrea sartuko da moztu. Jerak eraman eta gero kantxa guztia beretzat zuen libre eta txokotik Zabalera altuera handiarekin ireki du. Gaina aurkarietako inorrez da iritsi, hortxe duzue. Andreak zabaldu duen azkenengo pilota. Gorriei lehendabiziko tantoa eman berri diena eta beste pilota baten bila jo dute Jon Gartzia epailearen saskita.
Partidako 6. tantoa dago jokoan, sake bueltan Zabalera nahita Naroak jerak ekarri. Andreak moztu eta Maitek txokoan barrena luza jarri, iruterditik Naroak altxa eta atzeratu eta baita toki beretik toki berera Maiteak berak ere. Berak zirrizta gaiztoa txokora, beste alakoxe bat txokora luze Maitek Andreari, gero Zabalean jokaldia Jerak, berari gainera gero txokotik Zabalera Maitek, oraingoan txokora Jerak berak jodu. Naroak doi ekarri, Jerak ireki, bertan da Andrea. Zirrizta gaiztoa txokora eta Maiteri gorputzera nahita txokoan bertan jokaldia Naroak irrek, Jerak ireki eta Andreari gorputzera jokatu. Maitek oraingoan bat eterditik iruterdira atzera eta Naroak ekarri eta pilota ordainetan bazertu. Maitek berriz ere ireki eta Andreari gainera bidali. Latasarrak jaso, Leitzarrak atzera, boleaz sartu da atzelari zestoarra eta gero hor Jera eta Maite biak ziren elkarren gainean eta nik uste bientzako izan ziteke lasartzeko pilota proposa azken unean Jerak tira dio kolpea eta txapara joan zaio hor Punpairez jotako pilotaka da hori. Nik uste biek elkarri zalantza sortu izango diotela, nork sartu behar zuen ez baitu azken unen arte jakin. Eta horren ondorioz, Jera presaka sartu eta azkenerako txapara joan zaio. Bere azkenengo kolpaketa beste tanto bat jokoan. Zirrizta zeinak txosta joarazi baitu Andreak eta ondotik Ormabikoa itxapapera. Frontisa jodu, baina gero beko lasteirara joan zaio. Ezker Orma jodu, baina gero beko lasteirara joan zaio. Esan da, Frontisek harrapatu gabe. 5 eta 2. Arti-artiko sakea Jerak, Naroak ekarri, iruterditik Jerak ezkutatu egin du pilota, baina txapara joan zaiotzen aukera txarra, alakoxe bat egin du. Abiadura handian Zabaleraino joan zaiona, baina hau toki berera joanagatik aurrez txapa jotzen ikusi dugu eta horrek 3. tantoa eman die Andre Aldaregiari eta Naroa Agirreri. 3 eta 5. Maitek Andrearen sakeari erantzun dio. Atzera etorri da gero Latasarra eta pilota bien tartera bideratu du. Txokoan barrena luze Jerak, Naroak eraman eta horrengoan bat eterditik Zafraldia 5eraino eta gainera ezker paretari itxasita. Naroak eramaterik izan ez duena. 6 eta 3. Erdiko sakea Jerak. Naroak ekarri, Maiteak berriz ere gutze luze atzera. Naroak eraman. Maite sartuko da berriro Ormabikoa bitarditik. Andreak moztu eta txosta joarazi gainera. Txokoko deja da Jerak. Naroa heldu eta pilota Zabaleratu. Atzera oraingoan Maitek. Eta Naroak ekarri. Dirudi tantoa zertxo bait lasaitu dela. Ezkarrera bazartutako pilota Jerak, Naroak eraman eta bazartu berriz ere txoko aldera Jerak joko du azkenean. Ireki, Andreak bien tartera indarrandian, Maitek atzera egin behar izan du, baina ongi jaso du. Kantxaren erdialdetik Zabalera Naroak nahita. Bien tartera gero Jerak, ezkerparet handia jota. Eta erdiratutako pilota, guzti luze bat erditik Laura Maitek, Naroak ekarri.
Era sartuko da orain txokoan Barrena luzen, Naroak ezkerrez jodu eta baita pilota altxatu ere. Ormabikoa Maitek, txokora gero Andreak moztu, hor koskaren batean jodu eta barrurantz egin du pilotak eta era jotzeko preste gonagatik ere pilotak zola jostean hartu duen efektuak era batez ustean harrapatu du. Eta sake hori erantzunik gabe geratu da. Bosgarren egin dute beraz. Gorriek, Maitek gehiegi txorrotu du. Azken pilota hori, erdi-erdiko sakea zen, baina Maiteri goiko txapara joan zaio. Beste konto bat jokoan. Naroa sartuko da ezkerrez, luze. Iturriagak jaitsi, baina txapa bera joan zaio. Seina berdin markagailuan etzen asmo txarra, baina gorago behar zuen pilota horrek gainean izango bazen. Elkarren segidan. Lau tanto egin dituzte Aldaregiak eta Agirrek. Eta beste sake bat atera du Andreak berak. Maitek behar bezala erantzun dio sakeari eta gero arro baita Naroak ere. Zabalera Naroak, barruan izan da eta tanto lortu du eta tanto Riberari aurkariek ere jo diote txalo. Ere Iturriagak txalo jo baitio, Naroa alako jokaldiak egiten zalea da, aukerak dituenetan eta azken honetan bigarren kuadrotik jo du eta azkarrasko joan da Zabalera eta aurkariek usaindu ere ez dute egin. Zazpi eta sei beraz. Gorriak aurretik. Eta beste tanto jokoan ikusten ariko zareten bezala. Maitek atzera luze. Naroak ekarri berriz ere Maite sartuko da. Zirrizta gaiztoa Andreari hanketara bideratu diona, hau ere gainera Jerak Naroa Agirreri ez da berriz ere bat eterditik hiru terdira atzera. Naroak eutxi eta Jerari sartzeko aukera kendu gainera. Mujikak bazterrera. Naroak ekarri Jera sartuko da oraingoan bi terditik atzera luze, lau terditik Naroak jaso. Maitek txokoan utzi du, Andreak doi eraman, Ormabikoa Jerak, Andrea iritsi da. Txosta joarazi gainera eta tantoa lortu. Hor biltzera bakarrik joan da eta biltzearekin batera Andrearen pilotakadak ezker horma jotakoan berriz ere txosta egin du edo txosta baino gehiago ez dakitetuta den izan zolan jostean hartutako efektuaren ondoriozko jukutria, baina bateko ala besteko izan tantoa Aldaregiak eta Agirrek lortu dute eta dagoeneko tanto biren aldea lortu dute markagailuan aurkariekiko zabaltzea. Naroa sartuko da bitarditik. Andreak oraingoan txokora moztu, Maiteak ekarri eta oraingoan Naroari espero baino laburrago geratu zaio eta gero bien tartera Jerak bideratu pilota jasotzerik ez du izan. 7 eta 8 eta orain
Uste izan dut behar bada pilota aldatzea eskatuko ziotela Jon Gartzia epaileari, baina antza denez ez. Partidaren hasieran Andreak eta Naroak ateratako pilota honekin segitzea erabaki dute. Erdi-erdiko sakea Jerak, Naroak eraman. Erak bien tartera, Naroak eutxi, berriz ere era sartuko da, eta oraingoan aurretik atzera bideratu du jokoa. Naroak eraman, Jerak kantxaren erdi aldera luze. Agirre jaitxi, Mujikak ekarri. Eta Aldarekiak kantxaren erdi aldean utzi du pilota, txokora dejaba Iturriagak, Zabaletik Zabalera hanketara Maitek Andrea Aldaregiari. Iturriagak ireki, Andreak bildu, eta Maitek atzeratu, Laurak elkarren oso gainean ari dira. Jokoan den tantoa lehiatzen. Iturriagak atzera, aire sartuko da Naroa, kolpea tira bai, baina eramaterik ez du izan. 8 berdin. Hortxe duzu errepikatuta Jerak atzera bideratu duen azkenengo pilotaka da, eta marka gailuan beste berdinketa bat. Partidako bigarren aurrena seina izan dira, eta orain 8 berdin ditugu, 8 berdinduta ditugu. Jerak atzean egindako bigarren tantoa izan du. 8koa ezarri duen hause, sakek aizto aurain ezkerparetara, Naroak jaso. Zabalaldera ireki, Andreak kontrakantxatik bildu. Zabalaldera Maitek berak ere, Sotamanoz Andreak eraman, eta Jerak bat etardian jodako pilota atzera ia Lauraino, airetz saiatu da lehen golegez pilotari arrapostua ematen Naroak irre, baina ez du lortu. Eta 9 eta 8 doazela, partida lehen aldiz etetea eskatu dio Andrea Aldaregiak Jon Gartzia epaileari. Hemen 8 minututa dira, partidari hasiera eman zaionetik. Eta honako bilakaera izan dute tantoek, aurrenan lau tanto egin dituzte Erreskan Iturriagak eta Mujikak, ondotik beste bi Aldaregiak eta Agirrek, haren ondotik bana bikote bakoitzak, eta gero lau tantoko ez 6 tantoko bolada egin dute segidan Aldaregiak eta Agirrek, 3 eta 6kotik 8 eta 6kora, eta haren ondotik jokatu diren gainerakoak, 7 eta 8kotik 9 eta 8ko honetara bitartekoak, Iturriagak eta Mujikak egin dituzte 3 eta hutseko partziala lortzeko. Eten aldetik bueltan beste tanto bat jokoan da, Iturriagak bien tartera, Aldaregiak zabaldu, berriz ere ezkerrera Jerak, Naroak ezkerrez eutxi dio azkenengo pilotaka da horri, eta Maitek atzeratu. Agirrek ekarri, Maitek 3 tarditik, 3 tardira luze, Naroak jaitsi, txoste egin dio pilotak Jerari, baina jotzeko ez du aparteko arazorik izan, eta gero Andrearen pilotaka da indartxu eta bizia. Txapara joan da, hortxe duzu, atzera egin du, eta bat eterditik Iankageldian jo behar izan du, indarrandia eman dio, baina indarrandia ezarri dio pilotari, baina txaparalde egin dio. 10 eta 8 beraz. Sake bueltan aukera Jerak, berriz ere, bitarditik atzera. Pilota honek ere zoiko efektu hartu du zola jostean. Maitek jaitsi,
Aldaregiak ekarri. Iturriagak atzeratu. Eta baztertu gainera, seitik Agirrek jaso. Txokoko dejada jera, gaurrena Andreari zehar begira da egin dio, eta Andrea ez ezik Naroa eta hemen gauden Ilotazale guztiok engainatu gaitu, eta ala lortu dute Iturriagak eta Mujikak euren 11. tantoa. Heldu dira lanardietara, 21 minutu eta laurdenean. Beste sake gaizto bat ezker paretara Iturriagak, Agirrek altxa. Bien tartera jera gau ere gaizto doa. Naroak jasorengoan zabalera sotamanoz Andreak eutxi. Beste txokoko dejada bat, baina hau txapazpira joan zaio. Kasunetan bat ere zehar begiradarik ez egin aurkariei, baina dejada bera ere ez da gainean izan. Txapazpia baino. Bederatzi eta 11, hausi izan da jera galdu duen laugarren pilota. Andre Aldaregiak aterako du ondorengo sakea. Erdi-erdikoa Maitek ez dino betu erantzun dio, eta Aldaregiari sartzeko aukera kendu ere egin dio. Oraingoan Aldaregia bera sartuta pare bat pauso atzera egin ostean, Maitek atzera, eta Naroak bien tartera. Berriz ere atzeran zetorri da Andrea, Maitek atzeratu. Bien tartera jaitsi Naroak, Maitek ireki. Zabaletik tirrizta txoko aldera Naroak, jerak pilota beste behin zabaleratu, eta gero Zabaletik txokora pilota bildu du Andre Aldaregiak, eta berriz ere txosta joarazi dio aurkariari, eta eramaterik ez du izan. Hamarreta 11 tanto bakarrera jarri zaizkie berriz ere Aldaregia eta Agirre Iturriagari eta Mujikari. 11 berdintzeko aukera dute tanto honetan. Iturriagak gerri-gerrian jo eta atzera Agirrek altxa. Jerak moztu. Aldaregiak txokora. Mujikak atzera, boleaz Agirrek eutxi. Iturriagak ere luze-luze atzera. Eta orain berriz ere Maite sartuko da, Zabalera. Hanketara Andreari. Batasarrak jaso berriz ere txoko aldera zirrizta Zabaletik. Iturriagak, Agirrek ekarri Ormabiko, orain asko Zabaleratuko da, baina barruan da. Eta Aldaregiak bildu eta doi-doi gainean jarri gainera. Eta partida berdindu dute. Gorriek hortxe duzue. Andreak jotako pilotaka da. Zabaleraino azkar abiatu da, eta Ieraren Ormabikoari erantzuteko tardea izan du. Doi-doi gainean jarri du, eta gero bueltan Andreak bidutako pilotak ez du ez delango erantzunik izan. Ierak atzera, Naroak ekarri. Mujikak atzera, eta bien tartera Agirrek, txoko barrena luze Maitek. Zabaletik txokora bildu Iturriagak, eta Agirrek atzeratu. Agirrek ez, Mujikak atzeratu, Agirrek eutxi. Aldaregiak bien tartera, bertan da Maite. Jokaldia txokoan. Aldaregiak atzera. Zabaletik txokora berriz ere bien tartera bildutako pilota jerak. Naroak altxa. Eta Mujikak atzeratu. Berriz ere luze-luze atzera
Agirrek bien tartera. Maitek moztu, Naroak ekarri. Iturriagak zabalaldera, bertara dator Naroa eta ongi bildu gainera. Txokoko dejada, zabaleko dejada Gerak. Mujikak ekarri, Naroa sartuko horren gainera etorri zaio pilota azken unean eta eramaterik, behar bezala eramaterik izan ezpadu ere gainean jarri du, oraingoan atzera Maitek, boleat sartu da Naroa, Iturriagak atzera eta Naroak berriz ere txokora jaitsi. Gerak eraman, txokoan barrena luza jarri du Aldaregiak, Iturriagak ekarri, txokotik zabalera iregitako pilota, Maitek bildu, airez sartu da Naroa eta oraingoan berriz ere zalantza egin dute, nork joko, baina azkenerako Maitek jo du eta Gerak atzean diardu eta aurrelari gisa Maiteari da. Aldaregiak bien tartera, Gera pasa da aurrera. Eta Maite joango da orain atzeko kuadroetara, hiru tarditik Maitek luze atzeratu eta urdinetako bakoitza bere ohiko kokagunean da. Gera aurrean eta Maite atzean alegia. Naroak zabalera. Iturriagak bildu eta ezkerror maiota, pilota erdi aldera eraman. Maitek atzera, bost tarditik. Naroak bueltatu, txokoan barrena luze Maitek. Andrea Galtxa. Gainera moztu dio hanketara gaizto naita Gerak Naroari eta eramaterik ere ez du izan. Zestogarrak eramaterik ere ez du izan. 12 eta 11, tanto luzea jokatu dute. Eta orain zer erabakitzen duten, elkarri begiratu diote eta hor nik uste zalantza egin dutela zein pilotarekin jarraitu erabakitzeko eta partida hasieran Andreak eta Naroak ateratako pilota hori saskian utziko dute eta orain arte erabili barik dagoen beste pilota bat kantxoratu. Ezker paretara gaizto bideatu du sakea Gerak, Naroak eraman. Eta gero berriz ere bat etarditik, gerri gainotako pilota atzera Gerak. Naroak airez eutsi dio pilota horri, bien tartera gero. Baina Naroak ez zinekarri. 13 eta 11. Bi tantoko zuloa zabaldu diete aurkariei. Nafar biek. Sake atera dutenetik azken tantoan agintari izan dira jokoan Gera eta Maite. Gera izan da gehien bat aurkariak mugiarazi dituena, Sake gaizto horren ondotik berriz ere aztertutako pilota jasotzeko gaitz bat Naroari eta ondotik bien tartera jo eta hala lortu dute tantoa. Erasoan saiatu diren hirugarren aldian. Txokoan barrena luze Andreak, Gerak atzeratu. Agirrek eraman. Eta oraingoan berriz ere txokora jaitsi. Iturriagak ekarri, Aldaregiak atzera eta berriz ere leguz aldatuta ditugu Gera eta Maite. Maite aurrean eta Gera gibelean. Bakoitza badoa bere legura eta Naroak zabalera orain. Gerak ekarri, Andreak zirrizta txokora, Maitek eraman. Unpairez pilota zabaldu Agirrek. Gerak ezkerrera gaizto, Zestogarrak ekarri, txokoko dejada ona
Iturriagak, baina eraman du Andreak bien tartera Maitek, txosta jo du pilotak eta Naroak ez zer egiterik ez. Hamalau eta 11 aurretik dira. 3 tantoz. Urdinak. Eta beste pilota baten bila jo dute orain. Leitzarrak eta Eulatearrak. Atera dute beste hilota bat eta Torsake ateratzera Jera Iturriaga Leitzarra. Atera duzakea Jerak, Narroak eraman. Eta Maite sartuko da horrengoan, atzera luze. Aurrek bien tartera Iturriaga eutxi. Herriz ere zabalera jokaldian Naroak, Jerak eraman. Andreak zabaleratu. Maite Kormabikoa. Andreak zirrizta, baina txapapera joan zaio. Andreak galdu duen, 4. pilota izan da hau eta 4 tantoko zuloa aspalditxoko partez horrentxe zabaldu diete aurkariei Urdinek. Iturriagak aterako du ondorengo sakea. Naroak eraman. Horrengoan Maite gatzera luze. Naroak eutxi eta Maite gero zabalera nahita. Andrea bere tokitik aterara ziguran. Jerak ireki. Unpairez Andreak jaso eta Maite gaurrera etorri eta pilota atze aldera kargatu. Ezkerrez sartu da orain. Eulateko azelaria, bien tartera Andreak. Maitek ere atzeratu. Orain berriz ere bien tartera txokoan barrena luze, Naroak eutxi. Jerak atzera. Seitik atzeraka etorri da kolpea dira eta jaso Naroak txokoan utzi du pilota Jerak, airez sartu da orain Andreak zabaleratutako pilota jaso nahian, airez Naroa sartu da orain goan eta gero antxaren ardi aldetik txokora jokaldia Jerak eta baita tantoa ere dejadaz Leitzako aurrelariak 3 tanto egin ditu eta pixkanaka badoaz 22 bidean aurrera. Sake geizto Jerak, erantzunik izan ez duena, 17 eta 11 eta partidaren azken txampariekin aurretik ikuste behar bada beharrezko luketela. Atxeden eskaera Aldaregiak eta Agirrek azken aldiko tanto guztiak elkarren segidan egin baitiziete Iturriagak eta Mujikak eta dagoeneko aski aurreratu da baita partida. Beste tanto bat jokoan. Maite sartuko da bitarditik. Zirrizta Andreari gainera. Latasarrak ekarri. Iturriagak atzeratu. Eta Agirrek kolpea tirarren. Frontisean jartzerik ez. 18 eta 11 eta orain
Partida bigarren ezaten dute Aldaregiak eta Agirrek. Hogeita 16 minutu eskas partidak. Eta azkeneko bola da. 11-akotik 18 eta 11-arako hause, 7 eta hutsekoa. Iturriagarentzat eta Mujikarentzat izan da. Eta hirugarren aldiz bat eginda 11-garren tanto hartan izan direnetik, bat ere egin gabe jarraitzen dute Aldaregiak eta Agirrek. Eta lehen bailen eten beharko lukete. Edo lehen bailen komeniko litzaieke Iturriagaren eta Ruiz de Larramendi Mujikaren bola da positibo hau ezetea, sake gaiztoa ezkerparetara Jerak, Naroak ekarri eta gero berriz ere txokoan Jerak berak, Naroak altxa eta gero Maitek atzeratu. Andreak bildu, berriz ere Maiteak bien tartera, Jerak oraingoan ere sartzerik ez du izan, Maiteri utzi dio eta bitarditik luze hartu du lauterdiraino. Andreak altxa, Maitek atzera berriz ere. Naroa kontrakatxatik bildu, txokoan utzi du Iturriagak eta baita Agirrek ere, eta Aldaregiaren bejada hartara Mujik abiatu da, baina ez da behar bezala iritsi hor gainera egin dio pilotak azken unean, eta altxatzerik ez du izan. Tanto egin bezain laster beste pilota baten bila jo dute epailearen saskira. Eta honekin jokatuko dute tanto gutxienik, eta hor ez dakiz zer gertatu zaion sakez Andreari, bote txikia eragin izango dio behar bada pilotari, eta azkenean sakeak ez du hirugarren kuadroko arrastoa gainditu. Mujika gatzera beste tanto bat jokoan, eta hau ere garrantzitsua bikote gorriarentzat bereziki. Aldaregia gatzera. Maitek ekarri eta pilota atzeratu bien tartera Naroak ezkerrez altxa eta pilota kantxaren erdialdera irekilerak, oraingoan berriz ere bien tartera txokoan Barrena. Maitek atzera biterditik lauterdi bostera, Agirrek ekarri, Iturriagak bitik atzeratu, iruterdiraino, boleaz eraman Agirrek, kantxaren erdialdera bizi Jerak, Naroak jaso eta atzeratu, eta gauza bera egin du Maitek, atzeraka dator Andrea, bildu, Maitek bien tartera luze, Agirrek eraman, Jerak zabaleratu, Andreak oinak kontrakantzan zautzkala bildu, Maitek kantxaren erdira, Agirrek jaitsi, Maitek iteki, zabaletik zabalera ies egindakoa Naroak, oraingoan Maitek kantxaren erdialdera ireki, Agirrek eraman, eta beste zafaraldi bat atzera, Jera Iturriagak orain. Hau ere gainean jarri du Naroak, hanketara moztu dio Maitek Andreari, Latasarrak ekarri, Hormabikoa Iturriagak eta Agirrek eramaterik ez du izan, behar bada pilota altxatzera joan tenerako hor traba pixka bat ere egin dio, erdian zirkinik egin gabe geratu baita Jera. Naroan ondik etorriko zitzaion etzekiela,
Eta azkenean eramaterik ez du izan. 20-12 markagailuan eta garaipena bi tantora besterik ez. Iturriagak eta Mujikak. Erak zabaleratu boleaz erantzun dio pilota horri Andreak. Iturriagak atzera. Aldaregiak sartu beharko du atzeran zetorrita. Eraman kantxaren erdialdera luze hor txokotik erdialdera abiatu da Naroa, baina jasotzerik ere ez du izan, eta 21 eta 12 bien tartera Iturriagak jotako hirugarren pilota izan da, edo bien tartera jotakoen artean tanto izan direnetan hirugarrena. Eta hauxe izango da partido honetako Jere Iturriagaren azkenengo sakea. Atera du Jerak erdi-erdikoa, Naroak eutxi. Txoko nutzi du Iturriagak, Ormabikoa Aldaregia, gainera etorri zaio Naroari baina jaso. Txoko amarrena luze maitek eta Naroak altxazerik ez du izan. 22 eta 12 amaitu da. Portugaleteko Udara CaixaBank lehiaketako partida. Eta partida amaitu ondotik, hemengo udal ordezkariek urtero antolatzen duten jaialdian oroigarritxo batzuk izaten dituzte pilotarientzat, eta esan digutenaren arabera Jon Gartzia bera epaile lanetan aritu dena eta bertako Izarra pilota elkarteko ordezkaria den ariko da sari horiek banatzen. Oroigarritxo bana, garaikur bana dago Oker Ezpagara behintzat garaientzat, Jere Iturriagarentzat eta Maite Ruiz de Larramendi Mujikarentzat beraz. Eta une batetik bestera egin gomen dute sari banaketa hori. Aurrez estatistikak errepasatuko ditugu azkar-azkar. Andreak lau egin ditu, bana irekita eta dejadaz eta beste bi moztuta. Eta 5 pilota galdu ditu, tartean horietako bat sakez falta izan da. Naroagirek zabalean egindako bakarrura. Iturriagak egin ditu laukotean gehien, dejadaz 3, sakez 2 irekita bat. Bien tartera eta atzera ere beste 3 dejadaz bezala eta bana moztuta eta bibaretaz, 4 pilota galdu ditu eta Maitek bien tartera jota egin du bat eta baita beste pilota bat galdu ere. Partidaren iraupena 52 minutu eta 11 segundokoa izan da eta garaipena Iturriagak eta Mujikak lortu dute 22 eta 12 Aldaregiaren eta Agirreren kontra. Partida honen ostean Garfe etxeko 4 pilotarik goizeko jaialdi honetako 3. eta azkena jokatuko dute, baina hori guk ez dugu emango. Portugaleteko udal ordezkariek sari banaketa hori egiteko esperoan gara, eta sariak banatu orduko pilotalekuaren gibelaldean jarri dugun elkarrizketa setera ekarriko ditugu. CaixaBank lehiaketako partidan aritu diren 4 pilotariak kantxaren erdialdean dira. Iturriaga eta Ruiz de Larramendi Mujika udal ordezkariekin solasean eta hortxe dute oroigarritxo bana eskutan hartuta, ez die garaikurra Jon Gartziak banatu, besteren batek baino, baina tira, kontu hortxe dira, argazkirako oraintxe jarriko dira, hor argazkirako bi sari emaileak eta partida irabazi dutenak, hemen ohitura hori sistatzen baita, garaikurra partidako irabazleari
bakarrik ematea, eta gaur ere horixe bere egin dute Portugaleteko udal ordezkariek. Eta hau ikusita orain bai Iturriaga eta Mujika ekarriko ditugu lehen da bizi elkarrizketako setera, eta gero Aldaregiaren eta Agirreren hitzak ere entzungo ditugu. Goazen bada, elkarrizketak egitera. Lehen da bizi galtzaileak ekarriko ditugu, eta goazen, zer dioten entzutera. Neskak saiatu zarete, baina gaur ere ez da posible izan. Ez, gaur lan zailak ukitu, bagenekin etorri horretikan bikote urdina, bikote oso zendua ala, hueko gutxi usteguela, eta bueno, ezin izan du. Ez dituzte pilota askorik galtzen, eta oso sendoak dira aurrean jera tantoak amaitzen, eta atzean Maite eusten eta lanak ematen, eta gaur zuri ere lanak eman dizizu atzean Maiteek. Bai, hori da, azkenian Maite buruz gainitia ia imposibilia da. 2 metro neurtzetu da gaina kristonboleaka defensako baita ere. Baina, bueno, nik gaur eskubakin bukera aldea ja ezinun bila pasaure egin eskubiakin. Da, orduan, bueno, behai defenditzeko ezker eskubi jartzezian, da danak urritzen zuen. Partidaren erdialdera arte eutxi diezue, 11 arte, baina gero erabat hautsi dute partida. Bai, hori da, hasieran pixka fresku geunden, baina ja zeratik sufritzen eginan bilok. Da, gero ja guk gehiago falla deu, behai gehiago azmadu da holaxe. Eta Andrea, zeboi bezala ikusi zaitugu, pilota zaiak eramaten ahal egintzen, eta tantoren bat ere egiten, baina jera aurrean izan da, lan zaiak izan dituzuk ere. Sí, yo cuando he podido hacer los tantos he intentado mover y bueno, intentar acertar, pero era difícil la verdad porque son un bloque, es muy difícil hacerles tanto a Maite y a Yera, pero bueno, lo que he podido he hecho y contenta por nuestra parte, había que hacer más, pero bueno, a veces no se puede. Bikote gisa ondo aritu zarete, eta bitxanaka ere maila hobetzen zoaz, eta hori da garrantzitsuena. Sí, poco a poco iremos cogiendo, al final pues tampoco llevamos tantos partidos, llevamos 3 jugando juntas y bueno, necesitamos más tiempo, al final los partidos hay que jugarlos, pero bueno, tenemos tiempo de ponernos y ganar alguno. Eta asteburuko 3. eta txapelketako 4. bihar bertan, eta hor ere aurkaritzaileak Maili Barrokal eta Amaia Arrastia. Sí, mañana también otro partido duro, sabemos cómo juegan Barrokal y Arrastia, que atacan y defienden muy bien las dos, pero bueno, nosotros también intentaremos hacer lo nuestro e intentaremos llevarnos el punto. Azkenengo galdera, eskoetatik nola bukatu duzu biharko partidaren aurretik? Ni ondo. Ni desastre. Eta naroak zertxo baite kargatuago ederki baneskak, eskarrik asko eta ea bihar gauzak hobeto irteten zaizkizuen. Eskerrik asko. Hauexek galtzaien izak eta badatoz garaiak euren garaikurrak eskuetan dituzela. Neskak partida hasiera berdindua izan da eta erdi lanetan arte batera oso paretsu ibili zarete, baina gero horrera bat hautsi duzue partida. Bai, lan asko inazi dute ez, batez erdi arte pare joan ga, nik uste 12 eta dena joan gala, eta gero erditik aurrea lortu dula uste ez, baina asko behartzen duen bikotzea da. Pelota guztik ekartzen zituen, zulo gutxi zeukean eta gero gaina komplikatu itxaizu ez, ezker pareta, txosta, eta bueno, azkenen gorputzetari pelota eman eta bigarren erdin ustea lortu du. Partidaren erdialdean Naroak esan digu eskuak bere egin duela eta asko kargatuta nabaritu duela eta behar bada horrek ere eragina izango du. Nik uste ez, asko maten eginen pilotai, erdi arte ongi utzi dio eta gero bultzak aibili da, eta aurrea xo hartzen unik pilota eta gero zulo gehixo neuken ez, bukatzeko. Txapelketa laburra da, baina puntua garrantzitsua zen, eta lortu duzue. Guretzat bai, azkenen hemen kasi utxeite gutxi inteko bidea dau, bi sailkatuko die eta hor goien honoi balen bada, utxeite gutxi daude. Eta Maite, Naroak aipatu dugu, baina beti bezala zeure ohiko gidalerroa bete duzu, atzean eman eta egin du eta defentsan aritu behartzenean ere, sendo eta bat ere pizadurarik gabe. Sí, contra Naroa y Andrea era lo que nos tocaba, trabajar mucho, cuesta cada tanto, cuesta muchísimo, ahí se ha visto en la primera parte del partido, nos tenían y pues bueno, si
si te enredas ahí, pues al final te llevan ellas a su terreno y cae para ellas. Y bueno, luego Yera la verdad que ha sido un placer porque le ha soltado muy bien a la pelota, ha empezado a abrir más huecos, yo le seguía y bueno, intentar mantener a Naroa un poquito ahí atrás dándole y bueno, pues hemos conseguido ahí poder rematar y llevarnos el punto. Eta pilotari altuera ematearen bidez, Andrea atzean utzi nahi izan duzu eta batzuetan ere lortu duzu bera jokoan ez sartzea. Eso es, al final, bueno, Andrea ya está visto que ha vuelto con todas las ganas y es que llevan muchísima pelota, aunque te parece que es tanto, llegan y por eso, si te pones un poco en su salsa, pues caes y ellas buscan el pique o va a haber una manera que fallamos, así que hemos salido de ahí y a trabajar. Maite zuretzat atsedena dator, baina Yera asteburu oraindik bete-betea duzu, arratsaldean lehiaz kanpoko partida Langraitzen eta bihar plazaz plazako lehiaketakoa Zubietan. Bai, atxeden gutxi ez, egia esan hemendik dutxear bat hartuta Langraizaino joango eta biharre badaukeu zer esana ez, ordu, bueno, pentsatu gabe gehiegi eta bata besten atzetik segi eta aurrea. Eskuetatik ondo, asteburuari falta zaion. Zorionez arazoik ez eta hola jokatu txeke. Ederki baneskak, eskerrik asko eta zoriona garaipenarengatik. Eskerrik asko. Hauexek garaien hitzak eta bagatoz geu ere elkarrizketa set honetara. Amaitu da gaurko Portugaleteko jaialdia udara CaixaBank lehiaketari zegokiona. Bertan garaipena ikusi ahal izan duzuen legez Iturriagak eta Mugiak lortu dute 22 eta 12 Andrea Aldaregiaren eta Naroa Agirreren aurka eta ados pilotarentzat asteburuak ez duetenik. Oraintxe Nafarroan Azagran lautardian Leire Oskoz eta Oiana Orbegozo jokatzen ariko dira, amaiketan hasiko baitzen, edo hasteko baitzen bertako partida. Eta hemendik aurrera ere beste 3 jaialdi geratzen dira gaur arratsaldean. Arratsaldeko 6:30 aurrera Langraitzen lehiaz kanpoko partidan ariko dira. Yera Iturriaga eta Oiana Orbegozo Eneritz Arrietaren eta Leire Galeanoren aurka eta bihar 2 hitzordu batetik eguerdian Zubietan plazaz plaza lehiaketako partidan Iturriagak eta Leire Galeanok jokatuko dute Leire Oskozen eta Amaia Arrastiaren kontra. Eta arratsaldean 5:30 aurrera Nafarroan Oibarren udara CaixaBank lehiaketako 8. jardunaldiko partida jokatuko dute Maili Barrokalek eta Amaia Arrastiak gaurko galtzaien kontra. Andrea Aldaregiaren eta Naroa Agirreren kontra. Guk gaur arratsaldeko eta bihar eguerdiko partidak ez ditugu emango, bihar arratsaldeko Ibarkoa ostera, zuzenean ikusi ahal izango duzue, ohi bezala Ados Pilotaren YouTubeko kanaletik lehen bizi eta baita gero behar bada Amaika telebistaren bidez ere. Gaurkoz Portugaleteko Los Llanos kiroldegitik besterik ez pilotazaleok, ondorengo hitzorduak badakizuen non ditugun, Langraitzen, Zubietan eta Oibarren eta zuzeneko pilotarekin ondorengo hitzordua bihar arratsaldeko izango da, Oibartik izango duguna. Besterik ez gaurkoz, plazer baduzue, bihar arratsaldeko Oibarreko jaialdira arte. Ondo izan eta eguerdion Portugaletetik.